Goxua eta askatasuna komunikatu bat luzatu nahi dio euskal gizarteari. Nafarroan zenbait atxiloketa izan badira ere, gure pastelgintza ekintzekin jarraituko dugu. Goxua, komandoak ez du entregatuko minipimer eta batidorez osatutako bere arsenala. Ez da suetenik egongo. Gure labeek 250 gradutan jarraituko dute. Favor, labeak noski. Eta komunikatu hau aprobetsatu nahi dugu, herri bindikatzeko, Eva Arginan hori geuk lapurtu dizkiogula 50 kilo glas azukre. Dena den, negoziatzeko prest gaude. Gure eskakizunak betetzen badira. Ondorengo hauek dira. 250 gramo azukre, 250 gramo kakao, 2 arrautza eta 350 mililitro esne. Politikarien bizimodua ez ditzen jarraituko dugu bukaerar arte. JK kozinatu arte! Eusko gozogileak gara, Euskadi askatzeko. Gerturi daukagu krema bere alde emateko.